beti esaten duen bezala, iesaldia bilatu duzu, protagonismoa urrunetikan, eta gaurkoan helmugan emaitzarik izan gabe, baina esan bezala protagonismoa izan duzu lauko iesaldi horretan, eta gero bizirauten. Nola junda eguna? Oso ongi, hasieratik respaldizan atakatuet, eta joan gara lau, eta egon gara 3 buelta lauek aurrien, eta gero mendatean harrapatu digu Nobal eta Iriarte eta beste bat, eta joan gara relebok egiten, eta azkenean respaldizan harrapatu digute pelotoia, eta azkeneko puertoan pelotoian aguantute dut, eta azkenean hemen helmugan pelotoian. Ja inbeste indarrak galduta, helmugak ja gutxi bizekan markatzeko. Saiatu gara hasieratik, eta ez da atera, baina pozik. Zorionak. Eskerrik asko.